Ederrak futbolak gauza asko ditu. Gertatzenak garrantzia gola daukala. Hori da. Ez, pixka bat golak ematen dio futbolari, ez dakit batez ere jendeari bizipos hori, ez? Ikusten ari geran partidoak gaur ere, nik uste dutzean dijoa partidua, baina aukera asko ikusi ditu, nahiko partido ona ikusten ari gera, ez? Eta utzean joan da ez du beti izaten partido txarra ikusten dira niren, ez? Golak beti ematen dio batez ere saletu aita, beste sarma bat, ez? Ados nago zurekin, Juanan. Bai. Bai. Vale. Iniesta zelai erdian baloiera maten ikusteare, ederra izaten da, nahiz da golik esartu. Beste batek esango dit, zerbait gero, baina hala da. Beti hongo da. Beti ezin da ados egon, Hori da. Horregatik ez gara zarratuko. Eredurik edo adibidirik garbiena Arsene Wengerren Arsenal izango litzateke. Zenbat urte daramatzaten, kainoilariek bikain jokatzen, baina tituluak nekez lortzen dituzte. Bai, gola sartzea zaila, titulua lortzea oraindik eta zailagoa. Eta gero, bastakit gaur hemen daukagun bezala, ez? Adibide egona daukagu, Alavesek baloiak gehiago ikutzen du, salta baterako, ez? Eta Barakaldo beste erabateko futbola ditzen du, baloia zelai erdian oso gutxi erabili, baina sakontasun handiarekin, futbol desberdina dira. Askotan ematen du, futbola bakarrik Barça jokatzen duena dela. Politena bai, Juanan. Politena bai, bakarra ez, baina politena bai, alde derra. Futbola beste gauza batzu baditu, ez? Bai, baloia gora bota aurrelari handia euki eta bigarren baloia, ez da? Nik ez ditut jokalari horiek, eta nik moldatu behar taldea, batekin atera behar diotorri, ez? Eta moldatu egin behar, eta joko... Ederra ez? Ez, beste joko bat. Hori da. Ederra, batzuntzako ez da ederra izango, baina taldeak irabazten bali badu, hori da. Aldeaterantzako zoragarria. Zuk lehen esan duzu, gauza bat edertasuna dela, eta beste bat garrantzitsua, bai, gola, bai, noski. Falta Alavesen alde, falta arriskutsua, beste momentu batean jarraituko dugu, Juana. Bai, denbora gaukagu, Bai. Barakaldoko jokalari guztiak atzean, arean sartuta defentsa lanetan, Rico eta Casares, lehenengo zatien horrelako falta batean, azkenean Casaresek atera du, eta orain Ricok aterako du, Esira zuzenean, penalti eskatu dute etxekoek, berehala galdu du, Barakaldok erdirak eta berriro, Larruzeak urrundu, Morcillo eskubiarekin, ezkerpetoa da, eta Barakaldoko beste jokalari bat lurrean kolpea jasota. Abel Boaz. Baloiak kanpora botako dute. Larruzea. Ander Alainak bota du kanpora. Zende torre, ez dakik golpea den, erortzerakoan, edo... Baina belauna heltzen du, eta belaunakin kontu handiak egin behar da. Golpea baldin bada, bai. Okertzea baldin bada, hori belauna arriskutsua da. Lurrean jarraitzen du. Horra aurreko faltan, ateratakoan. Hor ikusiko dugu. Bai. Kolperik ez du jaso, baloiak ez du bera jo, berak salto egin du baloia geratzeko edo, eta atzeraka egin du salto, bizkarra emanez baloiari, eta hor pausu ematerakoan, hori arriskutsuagoa da, Bai. Zanantza gehiago sortzen du, ez? Ikusi behar da berre, zen gertatu zein. Guandara atera eta begiratu ondo, eta ber, baina bai, beti golpe batek, azkenean golpe bat esaten da, ez? Baina bihurrituak beti horre oso txar batek beti zerbait buskatzen du. Marka izango da, ezin badu jarraitu, bi zentralak. Gogoratu, partida hasieran, Fran Perez eta Larruzia izan dirala bi zentralak. Lehenengo zatian Fran Perezek min hartu du, Orkatia bihurrutika utzi egin behar izan du, eta begira, belauna, eskuin belauna. Horri dauka, horri. Zorte txarra, Mikel Agirre Gomez Korta batez ere entrantzaileak eta jokalari noski. Bi aldaketak, lesioen ondorioz egin behar izana, eta bi zentralak aldatu behar izana partida batean, eta askotan gertatzen. Arazo handi bada hori, Eta orain Álvaro Martínez jada prest da zela iratzeko. Lehenengo zatean esan du Joseba Urkiolak horixe izan behartzela hasieran, Mikel Agirre Gomez Kortak pentsatu duen aldaketa, zentral postuan sartzea, edo azkenean mugimendu bat egin du, Eneko Rubio zela iratu, Garcés pasadu atzera zentral postura, eta nola diren gauzak, orain bigarrena egin behar izan du,
Eskubigala hartzen du. Sartu denak. Uranga pasatzen da eskerregalera eta isi eskerregalean jokatzen izan jokalaria. Mugimendu, Bai, 3 mugimendu. Eta bai, hala da. Isi orain erdian, zentral postuan. Alabesentzat, aukera, jokoz kanpo, Marrazaina banderatxo altxatu du. Alabesek korner atera nahi zuen, baina ez, baloia Barakaldorentza da. Pentsakor eta orain burumakur Mikel Agirreko mezkorta, esan ez. Bi aldaketa. Taktikoki ezin aldaketarik egin. Bi lesio. Eta... Bai, bueno. Pentsatu aldaketa batek, lehenengo aldaketa natural bat ez da izan, ez? Zelai erdiko jokalari bat zartu eta zelai erdiko jokalari bat atzera ekarri. Aldaketa bat, baina lekuz aldatu bi jokalari. Eta oain, derri horrez beste aldaketa bat egin behar, eta 3 jokalari aldatzen dira lekuz, ez? Bat berria sartzen dena eta beste bi. Beste galeko abarrura, beste eskubi galeko eskerre galera, aldaketa asko dira, ez? Normalean funtzionatzen du horrek, ez? Momentuan jendea konzentrazio handia mantentzen du, badaki lekuz kanpo dagoela, eta defensako lanerako preste goten da beti, ez? Laguntzeko, ez? Gertatzen dena da, konzentrazio puntu hori mantendu behar zu partidu osoan. Eta ohiturak oso garrantzitsuak izaten dira. Bakoitzak bere postuetan, baina habitu guztiak hartuta dituelako, eta ez da arreza izaten hori gero. Morcillo katera du falta. Calderon, Malonen laguntza du, berari eman dio pasea, orde Iban Malon, erdiraketa, ez da txarra, Hitok buruz, errematea edo bentsat, saiakera, keinua bentsat, buruz, baloia ikutzerakoan, bultzakada eman dioten keinua egindu, hor ikusiko dugu, ikutu egin dute, besterik ez, eta azkenean errematerik ez. Berak... Gehiago ikutzea espero zuen, kontuz orain, atezainak ere irrist egin du, Larri Barakaldo baloia ateratzeko, oraindik erasuan Calderon, jaurtik eta urrutitik, kanpora ateko sakea. Bai, hori lehen komentatu guna habituena, ez? Nizik hori, egal batean egiten duzu, iskin egiteko, gertatzen da azkeneko atzelaria zuzera, eta hor lehenko zatean ikusi balaina hori egiten, ondo atera zaio, baina ikunena ez da hori, ez? Iruditzeit horre atzean jokatzen danean, da bat zer hor erdian jokatzen danean, gauzak onden behar dira. Sosigur, jokatu behar dira. Gaur Calderon ari da azaltzen asko, baloiarekin. Jonanderak atera du, Morcillo buruz. Rico, bultzakada eman diote, falta bai. Pardo kaskarratera nahi zuen, azkenean baloia eskubira. Iban Malon. Calderon. Indiano. Atzera, Jon Moya. Ezkerrean Morcillo. Barro egindo Rico eta Morcillo. Bultzaka da, alare Morcillo jarraitzen du baloiarekin, lurrera joan azkenean. Agian ezaz bukaera, baina falta izan da, gorputza nola hasiera, bai. Uste da hasieran badago la falta. Álvaro Martínez ikustatzen ari zaio partioan sartzea, lehen falta bat egin du horrean, noen hor sartu da uste gabean esango genuke. Hor falta, bai. Eta hor ja irriste egiten dut horrez dago. Oso behartuta zijoan, ordurako. Morcillo indartxu buruz berriro, eta falta adierazi du, ez dakit besoa jartzeagatik edo. Jauzia bintzat garbixamar egin duela iruditu zait, eta besoa jartzen badio. Buades atera du zuzenean kanpora. Bakornerra, orain Morcillok baloia ikutu dela ikusi du epaileak. Ez daukat argi, baina nola gure iritziak ez duen garrantzirik, kornerra. Buadesek nahastu inda partida bizka bat. Larruzean lesioa eta bar, da nik uste bizka nahastu indela. Hanka luzatu bai,
Buruz, gola. Barakaldoren gola 55. minutuan, motzean atera du kornerra Buadesek, Calderon joan da baloi bila, ezkerrez erdiratu eta Buruz gola sartu du Barakaldok utxeta bat, bigarren zatiko 10. minutuan, Eneko Rubiok. Lehenengo zatian zelairatu duen jokalariak, hor da Tome, bere keinuak eginez eta hortxe irudietan, Barakaldotik Gasteizera etorritako jarraitzaileak. Korner guztiak orain arte luze atera ditu. Barakaldok oraingo honetan Calderon joan da. Hor berriz ere Buades iman behar zion, berak egin du keinua, erdirak eta ona ezkerrez. Eta hortxe sartu da Buruz. Eneko Rubio gola sartzeko utxeta bat. Bigarren selkatua Alabes da 14 puntu ditu. Barakaldo 14. postuan dago 6 punturekin. Baina utxeta bat ari da irabazten. Lehenengo zatian esaten genuen abisuak, ez? Hainbeste horrelako jokaldietan, kontraesotan gehiago, baina izan ditu aukerarik argienak Barakaldok, eta orain gola sartu du, nola erantzuten duen Tomeren taldeak. Perito handia dauka Barakaldok egiten nahi dana, orain arte, Bi zentrala lesionatu, lehen zatian, beste bigarren zatia zieran, markailan aurtik ipintzen da, nik usten dut ondo antolatutako jokaldua dela, estrategiako lana oso ona da eta oso ondo aprobetxatu du. Iruditzen zaite meritu handia daukala. Jo, erabakiagia beste gauza bat dira, ez? Ni iruditzen kornerretzela, baina bueno, kornerretatuta zegoen. Hemen iruditzen falta bestaldea dela, baina bueno, igual berdin da, ez? Eta Zalek ere hori pentsatu dute. Bai, baina pixkat hori, baina gero oso ondo, Arroyo, oso ondo genditu du bi atzelari, erdirak eta ez da inona izan. Baloia bigarren zutoinera, ez da kanpora joan. Lehen uste dut Calderon esan dudala Nacho zen, zazpi zenbakia, baina Barakaldokoa ez Calderon, noski. Morcillo katera du baloia, erditik pasea du, ez da pase ona izan, ondo moztu du Isik. Aurrera jarraitzen du orain Martinezek, eskubialdean Arroyo, hasi eginda Barakaldo, erdirak eta oso txarra. Bai. Zelaiari begiratu di, hori ere askotan egiten da, Utsa eginda gero. Zelaiak ez doka itzakirik, ez? Oso iriki hartu duela, ez? Ja, tribunara begira ipini du oina eta kanpora joan zaio, ez? Barrura egin behar dio, gesto hobea izan behar dio. Baina berriro ere, baloi ona iritsi da inguru honetara, arazo handia ditu Alabesek hori gelditzeko. Eta hor da Jito, jokoz kanpo, bai. Narrazaina banderatxoa altxatu du, eta begira, Joseba, zer egiten du Tomek? Ara. Bronka bere jokalariari, ala? Ala da, bai. Epaiarekin ez kexatzeko berak daukala errua eta isilik egoteko. Oietxek dira, Tome entrenatzaileak Jitori esaniko hitzak. Bai, jokoz kanpo. Gutxigatik, eta orain, Marrazaina badoa bandara. Delegatuari berriro zerbait esan dio. Zelaiko delegatuaren sufritzen ari da, bera ere harrituta dago. Hauxe da, Alabes Barakaldo, garai batean esaten genuen derbi handiak zirela, klimaks berbera daukan itxura gaurko honetan. Calderonek ikutu du Jito, atzean utzi du Iban Malon. Pasea, jokoz kanpo.